Kaixo, gu elatxerako ikaslea gara eta Amerika gaiari buruzko ikuskizun bat eskainiko dizuegu. Hasteko Mississippi abestia aurkeztuko dizuegu. Dantza polit batekin batera, ea gustatzen zaizuen. Amerika munduko kontinente bat da. Amerika hiru zati nagusietan bereizten da. Ipar Amerika, Hegoaldeko Amerika eta Hego Amerika. Orain, nire ikaskideek Amerika antzinean bizi ziren tribu eta zibilizazioak azalduko dizkizuen. Ipar Amerikan, Lautabanetako indiak pasamortuko biztanleak eta inutak bizitzen. Hegoaldeko Amerikan, aztekak eta maiak bizi ziren. Eta Hego Amerikan berriz, inkak bizi ziren. Lautabanetako indiarrak orain dela 40.000 urte joan ziren Asiatik Amerikara lehen izotzaldian. Hogeita hamar nazioetako tribuak zeuden, nagote osatzen duten tribu handiena. Tribuarteko borrokak sarri izaten ziren. 20. mendean Dakoteka Amerikako estatu
Batuen armadaren aurka ausardi handiz borrokatu zuten. Tribu batzuk txeieneak, dakotak, komantxeak, nomadak ziren, hau da ez zuten bizileku finko. Beste batzuk berriz zebendariak ziren, mandanak, idatxak, hau da bizileku finkoa zuten. Ba duzue galderarik. Orain, basamortu euskadi buruz gehiago jakin dezazuen. Aurrera Leire, Maiane, Mohamed eta Lorea. Basamortuko biztanleak Ipar Amerikako hego-mendebaldean bizi izan ziren. Lurralde horiek lehorrak eta malkartsuak ziren. Lurralde horietan opiak eta zuneak bizi izan ziren. Gizonezkoak nekatzariak eta ehiztariak ziren eta emakumezkoak artisanak. 13. eta 15. mendeetan gutxi gorabehera apatxeak eta navajoak Ipar mendebaldetik lurralde honetara Ipar Amerikako hego-mendebaldera etorri ziren bizitzera. Apatxeak eta navajoak gerrari eta ehiztari moduan bizi ziren. Navajoak poliki-poliki nekazari eta beltzen moduan bizitzen hasi ziren. Apatxeak berriz batzuk nekazari izaten jarraitu zuten eta beste batzuk gerrari. Ospa handiko jabintza zuten. Emakumezkoak bitxiak eta otarreak egiten zituzten. Ba al daukte zute galderarik? Ipar Amerikako garrantzi handia zuen uparen ehizak. Ehizara joan aurretik dantza egin ohi zuten sorte ona izateko. Dantzari ikusiko duzuen moduan xamana egiten zen hitz magikoak esana. Dantza hau eiza oparo ona izan zedin egiten zuten. Xamana gidatzen zuen dantza. Xunka, xunka, wakal, tatanka, xun manitu tanka, xun majen tutipi. Orain, Markel Caballerok eguzki lorearen kondaira erakurriko dizuet. Eguzki lorenen kondaira. Aspaldi-aspaldian ez zen eguzkirik, ez ilargirik. Mundua iluntasun izugarri batean bizi zen. Guztiak gaueko izaki beldur ziren, eta ez ziren kanpo irteten osartzen. Gizakien eskaturik, 10 urari laguntza eskatzen. Argian ez zuten esana. Orduan, 10 urak ideabia sortu zuen. Halere, gizakiak argiren garaporen eski jarretzen zuten beldurturik. Eta berriro laguntza eskatu ziren 10 urari. Honek, eguzkia sortu zuen, eta gizakiak pozik zoratzen zuen. Halere, gaueko izakiek triskantza handiak egiten zituzten gau ilunetan, kalte handiak sortuz. Berriro egon ziren 10 urari laguntza eske, eta honek, hainbeste kexi ikusirik, izaki azken mesede bat egitea erabaki zuen. Lore eder bat sortu zuen, etxeetako atentan jartzeko. Gaueko izakien lore hori ikustean, eguzkia zela pentsatzen zuten, eta ez ziren ezer egitera ausartzen. Horrelaxe sortu zen eguzki lorea. Ulerko dezute eguzki loreen kondaira? Bai.
atzemailea ametxo ez duk harrapatzen ditu, eta horrelakoa jartzen duen zute zuen logelan, iko ez dute ondo logo. Nabar mazitu lako bati jarretu haituze pauso. Lehenengo kartoia, moztu imazitu borobur bat ola, eta moztu. Eta gero barren baita borobur bati eta moztu. Gero ari bola bat ola, baina pixkat ontigoa. Eta hasi bueltak ematen nola, sartu hemendik, eta mendan ez dutik atera. Eta hola, osa boroia inarte osoa. Eta gero, barruko sarea, inbar da hartu arizpun bat, eta hemendik imagino, sartu hemen, eta nahar bat zaunea, neaino. Eta sarea da sartu arte. Gero, eta bukatzeko, hola, hemen jarri zintzik auta biari, edo bat, auta handia, hola, eta sartu harik, hemen ez ditu lumak, baita luma betu zesartu. Eta, bueno. Patzailea da blako, eta hor nini. Irudietaren zuek, berriz Euskal Herriko espiritu txarren aurkako zenbait ikur eta errituak azalduko dizkigute. Euskal Herriko espiritu txarren aurkako ikur eta erritualak. Horietako bat, eguzki lorea da, oroiko argazkia. Eguzki lorea etxetako ataritan jartzen da, espiritu txarrak barrura ez sartzeko. Hemengo bestea baken beltza da, serietako animaliak ez baixentzeko erabiltzen dute. Hemengo bestean sorgina dago. Sorgina espiritu txarrekin harremana dute, beraiek nahi dutena lortzeko. Hango ikoa zantzantzarak dira eta larretako espirituak uxatzeko eta oztana jasotzeko erabiltzen dute. Argazki hau laburua da. Laburua hileretan jartzen da. Hildakoen espirituak zaintzeko. Galderari. Iñiki buruz gehiago jakin dezazuen datuzela Maren Garmendia, Elmar eta Jure Martinez. Inuitak Ipar Amerikako iparraldean eta Groenlandian bizi dira. Inuitak irudizeneko gelagakariko etxetan bizi dira. Hortan Txakurrak tiratzen duten garaia erabiltzen dute, lera izenekoa. Hor ikusten duzun bezala. Esatzen dituzen animaliak, baleak, fokak, hartzak dira, eta euren migrazioa jarraitzen dituzte. Hau da, nomadak dira. maitasun adierazpenak surdurarekin egiten dituzte. Galderariko nahi buruz? Jarraitzeko aztek amai eta inke buruz izteiko dizute Jone Joritz eta Anek. Hirurak nekazari eta artisau ziren. Hiru zibilizazioak piramide mailakatuak egiten zituzten, hor dituzuenak bezala. Hirurak borrokalariak izan ziren. Hiru maiek idazkera hieroglifikoa armatu zuten. Maiek, aztekek eta maiek idazkera sistema hieroglifikoa erabili zuten. Inkek ordea ez zuten idazkera sistema hieroglifikoa erabili eta marrazkien bidez transmititzen zuten jakibidea. Aztekak eta inkak konkistaren ondorio desagertu zuten. Maiez ordea, informazio gutxi daukagu. Aztekek ureztatzeko sistema aurreratu zuten. Galderaren bat honi buruz. Ikuskizunaren amaiera iristen ari gara, eta azken taldeak kolonizazioari buruz hitz egingo digu
Aurrera Alaitz, Toritz, Markel eta Loina. Kolon, 1492ko abuztuaren 3an abiatu zen Amerikara. Mina, Pinta eta Santa Maria itsasontziak idatuz. Urte hartako urriaren 12an iritsi zen. Iritsi zenean Indian zegoela pentsatu zen, hango bitxiak, otarrak, izetak hartzeko asmoz joan zelari. Kolonizazio hartako indiarrentzat ondorio kaltegarriak eduki zituen. Jende asko, borroken ondorioz jende asko hiltzerako eta han existitzen ez ziren gaixotasunak eraman zituztelako. Ameriko Despuzio izeneko mariner batek kolonen mapak aztertuz kontinente berri bat zela konturatu zen. Bere omenez kontinente horri Amerika izena eman zitzaion. Galderarikoa dago? Azkenik gaiari buruzko abestia abestuz bukaera emango diogu gaurko ikuskizunari. Zuen gustoko izango zelakoa. Mila esker eta lehengo arte.